Egunon guztioi, ongi etorri Badadoa saiora, gaurtik aurrera zuen bideojokoen saio hilabetekarira. Plazer handi bada niretzat hori aurkeztea, eta gaur lehen aldirako izugarrizko gonbidatu ditugu, gu bezala pixkat antzekotasun bat dutenak. Klaketik datoz, Aintzane eta Laura, egunon? Egunon. Bueno, beraz, zuek klaketik zatozte, eta lehen partean eginen duguna, da joko bat ekarri duzue. Eta joko hori da Sims lau. Ja, lehenik zergatik Sims lau, edo Sims orokorrean? Bueno, hasi ginenean pentsatzen ze joko, biak ere ez garai bideojokoen zaletuak, baina badaude batzuk uste dut jende guztiaren bizitzetan momentuen batean egon direnak, eta horietako bat uste dut Sims dela. Bai, ustez. Asko gustatzen zaigu. Hori da, bikain. Nik proposatzen dizuena da lehenik eta behin Simsean aritzen. Zoritxarrez demoa bakarri dugu gaurko egunean, eta egiten alduguna da pertsonai bat sortu, Aintzane zuk pertsonai bat sortuko duzu, eta pertsonai hori Laurak eta nik asmatu beharko dugun orden. Ea lortzen dugun. Ederki. Beraz, has zaitezke eta bitartan egingo dizute elkarrizketa. Espero biak ongi kombinatzen ahalko dituzula. Lehenik eta behin, zer da Klak? Bai, Klak da gazte proiektu komunikatibo bat saiatzen dena gazteriaren arazoak edo kezkak erantzuten, gaurko tresne berriekin, Euskal Herri mailan saiatzen garena egiten, eta, bueno, hola laburbilduz horixe izango zen. Eta noiz agertu zarete lehen aldikoz? Hasi ginen, otsailaren 3an lehenengo podcasta izan zen. Hori da, aurten 2021an, baina lana darama agian urte bat gehiago. Egon da trasbase bat nolabait esateko, gatoz topatutik, topatun egon zen geldialdi bat hausnartzeko ze berri behar genuen Euskal Herrian edo Euskal Gazteria, eta hortik hausnarketa batzuk eman ziren, eta ondoren Klak sortu zen, pixkat probatzeko dena eta horixe. Otsailaren 3an izan zen lehenengo podcasta, eta ja gaude bigarren denboraldiarekin. Bigarren denboraldi honetan egia esan gauza berri pila sartu ditugula. Hori delako pixka gure filosofia. Gauza berriak egin, probatu dena, eta gaizki egin eta ikasi. Hori da. Eta hori esan duzen bezala aspalditik ala ere pentsatzen da proiektua eta hori, eta zenbat jende dago orokorrean Klaken lanean edo laguntzen edo parte hartzen gutxienez? Bai, badaude lantalde motor bat, eta gero beste lantalde batzuk, beste atal batzuk egiteko ere. Beraz, nahiz eta egunerokotasunan egon Aintzan eta biok, badago jende pila atzean eta laguntzen gaituztenak, eta pixkat pentsatzen dutenak ere nola egin hau eta nola sortu, erantzun bat lehen esaten duen bezala. Eta hor, barkatu Aintzane, zurekin hasiko naiz, pixkat komplikatu izan da biak sinkronizatzea, baina alde pertsonalago batetik nola sartu zineten zuek Klaken? Beno, azkenean bai Laura eta bai ni beti gazte mugimendu desberdinetan ibili izan gara, kezka hori beti presente izan dugu gure bizitzetan, eta horrek modu nahiko natural batean eraman gaitu uste dut puntu honetara. Igual Laura gehiago, bera profesionalki formatu izan delako ikusentzunezko munduan, eta ni gehiago agian kuriositatez, badaudelako zenbait alor komunikaziokoak interesatu izan zaizkidanak, eta horren bidez iritsi gara honaino, eta probatzen ari garen ez ere, bidean ikasten, etengabe. Hori da. Eta zu, Laura, gainera, Laura, zuk zuen podcastean esan duzun bezala, zu Euskaldun berria zara. Bai. Eta nola egin duzu azkenean hor sartzeko eta hori guztian parte hartzeko? Bai, egia esan ezakit erantzuten. Euskal Herrira etorri nintzen orain dela 3 urte. Hori ikasi nuen, ni Espainiako, Murtziakoa naiz dela leku bat galduta, Espainian. Eta ikasi nuen Euskal Herritik gertu. Bertan ezagutu nuen persona Euskal Herritar bat eta hona etorri nintzen. Eta neukan superargi hemen egoteko Euskara jakin behar nula. Orduan iritsi bezain laster hasi nintzen ikasten. Nik ez dut ulertzen nola hain azkar ikasi deten, egia esan.
bi urtez, bai, sartu nintzenean klaken 2 urtez bakarri, zakit. Eta hori, komunikazioa pila bat gustatzen zait, eta euskaldun berria bezala, iruditzen zait euskarazko gauza oso gutxi daudela, eta niretzako hau da baita ere apostu pertsonal bat euskararen alde, klak dela zerbait euskararen alde, eta pixka nire militantzia hor barruan ere badago euskara zabaltzeko eta sustatzeko batez ere gazterian. Eta azkenean, bestalde batetik ere, olako komunikabide batek laguntzen du ere euskara ikasi nahi duen jendea, eta hori ez? Bai, nik adibidez azpitituluak egiten ditugu eta azpitituloekin ikasi pila bat, adibidez, nik neuk ere. Gutxienez, eskaini espazioa jendeari euskaraz bizitzeko alor desberdinetan, eta gaztei kasu hontan. Sare sozialetan pasatzen dugun denbora hori ikaragarria denez, kontutan hartu behar den espazioa da, eta gu aukera hori eskaintzen diegu jendeari, gainera geroz eta eskaintza gehiago dago gaur egun, eta hori pozgarria eta gure ekarpena egiten, gure sortzen dugun eduki mota kontsumitu nahi duen euskal gazteri horrek aukera izan dezan euskaraz, eta gainera hori ikuspegi kritiko batekin edukia kontsumitzeko du. Hauz bikain. Klakek presentzia handia du sare sozialetan, eta hori, zerk eman dizue apostu hori egiteko ideia? Sare sozialetan presente izatearena eta albezain gehien hortik ibiltzarena. Bai, nik uste haintzanek esan duen bezala, ordu pila pasatzen ditugu sare sozialetan, eta ikusten dugu hor hutsun bat dagoela. Beraz, uste dugu gaurko diskurtsoa sare sozialetan egon behar dula, egon behar du kalean ere, egon behar du gure lekutan ere, baina sare sozialetan bada leku oso interesgarri bat eta importantea, hori beti komentatzen dugu ez, haian pasatzen ditugu egunero 6 ordu mobilean ikusten Instagram edo, eta guretzako hor diskurtso bat, nik adibidez nire egoera pertsonaletik, agian ni feminismo bezalako mugimendu bat ezagutu dut sare sozialetik. Orduan hori zabaltzea eta hori, uste garela belaunaldi bat kriston kezka edo zalantzak edo ezakit berrasmatzen ari garela jendartea, eta nik uste honi leku bat eskaini behar zaiola eta erantzunak edo behintzat diskurtso batzuk ireki. Eta horregatik sare sozialetan, bereziki horixe Instagramen. Bai. Ados, bikain. Eta pixkat orain, zuek ekoizten duzuna pixkat aipatzeko, eta hori, ze saio ezberdin dituzue, nola egiten dituzue, eta hori guztia. Bai. Ezakit eskaintzan edago. Ja, superkonzentratuta eta saiatuko naiz erantzuten. Ari naiz, eginez bezala, eraikitzen nire pertsonaia hortaz. Ditugun saioak momentu hauetan dago alde batetik podcast bat egiten dugu, 2 astetik behin ateratzen dena, Kabala deitzen dena, eta bertan konbidatzen ditugu gazte desberdinak, eta haiekin batera hausnarketa desberdinak, entretenimendurako eta humoriarendako ere tartea uzten dugu. Eta hori 2 astetik behin kaleratzen dugu Spotify eta YouTubeen, eta bertzalde Instagramen egunerokotasunean eduki desberdinak zabaltzen saiatzen gara, badugu atal bat ez izena duena sexualitateari buruz, gazte sortzailei bideratutako atal bat ere, haien lana ikusgarri egiteko, eta beraiei buruz hitz egiteko eta beraien arazoak, beraien hausnarketak, denai buruz hitz egiteko espazio bat, klaketa izena duena, eta gero beste aldetik, eduki desberdinak ere zabaltzen saiatzen gara, hausnarketarako espazio bat ere izan dadin sare soziala, eta, ez dakit, gomendioak ere bai, gomendio kulturalak, denetarik pixkat ere, egia esan. Bai, barkatu. Denetarik uste dugu dela zerbait bai gazteleraz, bai frantsesez dagoena, baina euskaraz ez, eta da, lehen esaten genuna, dena euskaraz egitea, zagian gomendio bat egitea, asteko gomendio bat egitea, ez da bat ere originala, baina ez dago euskaraz egindakoa, orduan hori da gure apostua, eta horixe. Buroratzen zaigun guzti egiten dugu. Bai. Bikain. Eta lan alde batetik, nola da zuen egunerokoa gutxi gora bera klaken? Nahiko eroa, errango nuke. Oso zaila da ere bai, gaina pandemia gara jauetan Euskal Herri mailako proiektu bat aurrera eramatea, eta hori dena lasaitasunez, eta gure kasuan behintzat ez dugula agian nahiko genituzken baldintza egoki guztiak gauzak aurrera eramateko,
saiatuz eta momentuz, pixkat ero moduan arata ona, jendeak eskerrak laguntzeko prestutasuna adierazten duen, mugitzeko ere bai, eta horregatik oso eskertuta, baino saiatzen. Ez dakit jaitzeko zerbait. Ez, bai, dia egun guztiz desberdinak. Atzo Iruñan, gaur hemen, bihar ez dakigu. Niri balio izan dit ezagutzeko Euskal Herria, baita ere ongi. Pertsonalki oso berazgarri. Eta gero, adibidez, gazte komunikabide bat izaten, nola sentitzen zarete beste komunikabide heldu edo beste komunikabideekiko? Nik uste egiten dugun balorazioa dela komunikabide tradizionalak daudela pixkat momentu batean ez dakitena nola heldu gazteriaren gana. Eta hortaz denak aritideak kriston apostua egiten sare sozialen alde, baina asko jakin gabe eta nola ez den gazteen gandik sortzen ere, askotan erortzen da infantilizazio batean, ez dakit, gero ere nabari dena, eta behin eta berriz salatu izan duguna, eta baina horra apostu fuerte bat ari da egiten sare sozialen alde, eta horrek aldi berean sortzen du konpetibidade handi bat uste dut. Eta baliabide nahiko murritzak ditugun proiektuak arrisku hortan daude ez. Naiz eta filosofikoki edo dena oso txukuna izan, oso koherentea garen, eta hau dena askotan pixkat prekarietatera kondenatuta gaude, biztigaren testu inguruaren gatik ez, eta ez dakit, undergroundetik edo zerbait alternatibotik eraikitzen duzun momentuan, ez duzulako izango merkatuaren edo instituzio askoren babesa. Eta hori pena emateko modua da. Bai, da egunerokotasun bat korrentein kontra batzutan sentitzen duguna, eta batzutan babes bat ematen dizuna, erakunde batek edo, ez da falta, ez dugu behar gero arrotasunetik esan da, baina bai batzutan dela, gertatzen baldin bada zerbait, zehingo dugu, ez? Eta hori. Eta eskerrak badugun gazteriaren babes hori eta ulertzen dugun hau kolektibotik eraikitzen dugula eta beti gora doan zerbait dela, ez? Oinarriak lurrean dituenak eta hortan oinarritzen gara, ze bestela olako proiektu bat aterako balitz norbanakotik, askoz zailago ikusten dut egia esan. Eta gainera hori merkatuan erori gabe eta zure burua saldu gabe, esateko moduan. Hori da. Pixkat gure jokora horbilduz. Aintzinatu duzu pixkat, baduzu... Uste dut nahiko presnagola, Zuk bauzu ideiaren bat? Nik bat bakarra baina ezakit. Seguro dela. Uste dut, ez dakita. Nik dut proposamen bat agian bairen. Ez que gorputzarekin ezakit nola sartu, zaldatzen den. Zure ustez pres dago, nik jakiteko norden? Bai. Jokoak eskaintzen dituen... Aterki bat faltatzen da? Izan lehike. Rihanna. Bai. Hori pentsatzen ere. Bai, baina Rihanna 2008, Hoi da, 2000. Bai. Egia esan nahiko lan ona egin duzu, Bai ez, aurpegian ez dakiz. Hori da, atzeko argazkikatik, bai ez. Ba ez niz horretzen, zer iruzitzen genuen. Baina aipatzekoa da nola Rihanna horrei izendatu duten bere herrialdeko Barbadoseko heroi nazionala. Bai? Eta horregatik hemen omenaldi txiki bat, ez? Oso ongi Rihanna, jarraituela, eta atera diska, mesedez. Utzi makillajea eta atera diska. Eta batez ere utzi komentario bat, bideo ikusten bauzur. Eta zabaldu. Hori da. Bikain, orain pasako gara bigarren zatira, elkarrizketa bizkorrera bideojokoen inguruan. Norat behiretu barra dugu? Zuei? Zein da zuen lehen jokoa? Game Boyen Batman. Nintendo. Saloian ala gelan? Saloian. Gelan. Ni nahi gela nire intimitatea sustatzeko. Niri saloia beti gustatu zaidalako apropiatzea espazio komunalak. Zein da zuen pertsonai gustukoena? Lara Croft. Catwoman. Ez, berriz, Pikachu. Lagunekin ala bakarrik? Lagunekin. Beti hobe pasatzen duzu jende gehiagokin, uste dut. Bakarrik. Beti hobi pasatzen dezulako bakarrik. Zuen bideojoko musikarik gustukoena?
Harry Potterrena. Bai, ados. Ba alduzue pertsonai crush bat? Ron Weasley. Snape ere pixka sugardadi. Hermione. Ere, Sagua ala maneta? Ez dut inoiz lortu bat ere kontrolatzea, baina mandoa. Joko berriak ala zarrak? Berriak. Ni klasika naiz, zarrak. YouTube ala Twitch? Galdera zaila, Nik Twitch, nahi dut, YouTube muga ditu, Twitchek ez. Ni gelitzen ez YouTubeekin, gozatzen dut. Ba alduzue lotxaren jokorik? Uste dut Sims. Eta ere bai Style Boutique, nik banuen, Nintendoko. Imagina zer. Bada ala klak? Egin klak. Einklak. Bueno, dada botatzen dut, prest izan hartzeko, eta tokatzen dena. Bat Bomberman jokoa da, beraz, orain hasiko gara Bomberman jokoan. Ez dakit zein den. Super Bomberman, jokoa 1993an atera da, helburua aerioa bomba batekin lertzea da, baina kasu zure bomba propioekin. Bueno, hasiko gara jokoarekin, ea nork irabazten duen. Hasiko gara. Bai, hemen duzu start botoiari. Bat, bi. Lehenik eta behin mugitu pixkatzen pertsona, lehenik zuk Laura. Hau ni naiz, bale. Beltza Laura, eta ordan txuria zu, bikain. Espera. Venga, agur. Bueno, lehen istripoa aski ziteukan dugu. Ya está. Champion. Berriro? Bele. Bai, berriro. Eta nola dakin nik, Iepa, Zera- listo. baina... Hor patinak hartu ditu. Patinak zetako balio dute. Fitago ibiltzen zara patinek. Ba, nire hartu troko bat honi. Hola dela, fíjate. Kasu hor bauzu suaren gauza, fita gauzaz. Laurak denak... Zer ez da lertzen? Gizu arrizko istripua eta... Bizero. Zer esairen izaten, Zer aldiz jorako, barkatu? Hiru arte iristen da. Oraingoz, Hora, izarela zure burua hiltzen rato guztien. Bai, agian Enaz da duzten señal margen... bat. Ui, Ez bale, agian da extra. señal bat, Bai ez, erretiratzeko bai. Ba, bagoaz. power rock bat agertua gainean. Horrekin ostikoak ematen dituzu bombei eta urrundu zure gandik. Hau, ez Nik ez nuke hartuko. Leske. Aholku bezala. Ai, eta hor bukatzen Baina, da. Laura, zer Berriz? motza? Eski naiz super motza, benetan. Bai, pues nada, ala, abor. Bueno, orduan antzanek bat eta Laurak 0, zuen desafioan. Zenbat aldiz egin dugu? Victory agertzen bada da... Victory, Ez da torrela guztiera. Ja, ba, egiztu. Bueno, behitan, esperientza motza baina bizik intensoa. Ez dugu berriro egingo? Lukas? Errebantxa aurreko saioan, ez? Errebantxa, bai, bestaldi batean etorri beharko zarete. Etorriko naiz, jakin ezazu da. Eta bueno, orain pasako gara, bigarren dado jaurti aldira. Aldi honetan irabazleak ni afrontatuko nau, beraz ikusiko. Bosgarren jokoa Mario Kart da, beraz pasa gaitezen berehala, Mario Kart 64era. Mario Kart 64. 1996an atera da, oztopoz jositako autolasterketa irabaztea da helburua. Beno, hemen gaituzue Mario Karten, eta orain azkenan jokuko parterik garrantzitsuna, ze pertsonai hautatuko duzu? Bueno, adirazi behar dut, nahizetan ere ingurua oso razineroa den, inguruko gazteria, ni ez oso, hortaz ez naiz ona, baina pertsonai aldetik aukeratuko dut Toad, ez da guna den, onjo bat delako, eta ni mendian bizi naizenez, onjo bat. Ados, bikain. Nik sinpleki jokoko pertsonaik honen hautatu dut, ederrena eta honena, ni Mario Karten Yoshi main bat naiz, eta lehen esan duan bezala joko batean oso ona naiz, eta hau da. Beraz, ikusiko nola pasatzen den. Hor, a ber. Listo. Bueno, gaizki Hasiera atrán naiz. ezberdina izan da, oraingoz. Bai, baina, kasu, ja laugarren, hirugarren. Zu lehenengo zoaz, tio? Bale, da zure joku... Aspalditik enaiz aritu nire defentsarako, eta nire Yoshi pixkate erdoildua dago, azkenean. Bueno, bigarrena, ordenagailuaren kontra, ez bat gaizki. Nola botatzen da orain? Botatzeko erabiltzen duzu ezkerreko atzeko botoia. Bale.
Aupa, pitz, ni pitzekin noa. Mil esker, Laura, hemen taldekidotasuna nabari dugu. Super triste dago, beraz? Ah, bale, bota dut. Ez, bota dut? Ez, hain ez azeleratzen. Bueno, pues nire platanoekin geldituko naiz. Ah, Baina zer da, platanoa zeiten du. Ui. Nik abisatu dut super txarra naizela, Eta besta superona, pues ez da, egin da. Zu zer moduz? Ni ongi. Egozentrismo hori. Guai, azkena berriz. Ai. Ulertzen, ozan zurekin ezin da konfiatu. Gero, zure Eskerrak- defentsarako ez duzu zelaik simple hautatu. Vale. Bueno, zuko aukeratu duzu. Pitxek azkenean, pasatu nahu, Antxo. Ah, hau da turbo? Ah, ez. Hori da izar urdina, ez? Igual zuri, Ai, niri espero ez doala bigarren bukatuko. Gauza bat ze luzea, Baina nik espero dut Abe, azkenean luzea da, zukatzea, hau baina. da, luzeena Mario Karteko... Kurba hori super ongi hartu dut. Bitu pitz. nik hartut azkenean. oso ongi. Bukatu zu ez? Ez, Zenbat ez. buelta dira? Horremana da. Hiru dira. buelta. Eta ni oraindik lehenengoan, bena zure bai. Nire bai. Ah, Nire bai eta bigarren, nahiko... Hau turbo. Puta madre. Pupum. Orain ulertu bezu bintzen. Bai. Baina eske inoizen nahi zaitu beti Nintendotan eta hola. Ja. Ditu izan naiz. Bueno, zazpigarrena kasu, remontada bat dator. Kuia, Au. Pon. Remontadísima. Bueno, eskerrak naizen oso pertsona kompetitiboa eta orduan ez nau minduko. Ez que ni galdera bai. honi. Ordea, tirau superazerre. Nerekin? Bai. Asai, hurrengo proba ukanen duzu... Barkamenak eskatu publiko honi. Igual peliren ari da izaten super interesgarria eta nirea super Despentsa. Eski kontua da zurea oso divertigarria dela. Bai, nola jotzen Beri naizen nada pareten kontra. normala, pues ongi. Perfektoa. Guk ez dugu perfekzio defenditzen, ez? Ez, batez. Klakeak ezin du hori Defendatu. defendatu. Gero bestalde batetik pixkat da klak badaren aurka azkenean gure gure arteko... Egia da. Ez da desafiatzea. justoa. Eman urre. Hau ez da gure jokalekua, inondik inora. Bestela entrenatuko nuke, tio. Ez dut hartu, sorpresa. Ufustu torre. Zuri? Zitu nik jaso, ez zitu nik jaso. Ose, ari zara zure pantaila eta nirea begiratzen aldi berean, Bai, Hori da- multitasking deitzen da. Ez. Ba, nik ez du gaitasun hori. Osea, zuratzen daula Mario Bros. Orain ulertzen ari naiz pantalla. Zer? Atzean dagoela Mario? Laura, zer iduritzen zizu zuri grafiko eder hauek? Izara. Ba, ez dakit miopena izen araze hostia, baina ez dut ikusten bateren nitidoa. Ez dakit 8 bits edo... Ze urtetakoa da joku hau? Joko hau, 96ekoa da ez baniz trompatzen. Habitu, ni urte bat neukan. Eta Ni memoriak entzun jaio dituztu, orain. memoria honak joku honekin. Inoiz ez dut irekiko joko hau, uste. Ostra! Bitu bat, hor Mario. Guau, turbo. Ez dakit. Ez dut ulertu ari naizen. Zango izula. Bai, bai. Aurregatu dute, Magistralki. Partida benetan ederra, azkenean. Aurregatzen hau zula. Baina orain, grafiko hauek daude modan, ez? Osa, pixeleak ikustea, Eh, zara eta hori argazkietan, ere. Hau da Osea, aestetik. ikasi dugu egiten, eta orain ja ikasi dugunez egiten gauza grafikoak eta hori. Bai, Ultra Pues orain bideojokoetan. berriro kutre. Disein, nola zan? Meme hori? Is my passion. Graphic design is my passion. Hori geragu. Baina. Kantu hori, hola. Bai. Arazo tekniko txuatkon bananarekin, baina bai, esatu guztuna. Banana? Bai, hori da. Arazo No, no. teknikoz, Nik ez, eskibatu dut lehenengoa, paretaren Oh. kontra. Non dago pitch? Pitxe nire atzean, uste dut. Bai. Ah, bai, haupa pitch, Ba, kontu zen, agian irabazten du. Artzure gustakoena da pitch, baina gutxien gustatzen zaizun pertsonaia? Gutxien, Browser. Mario. Ah, bai? Hombre, no, gizon bat, arrunta. Italiarra gainera. Ero basiko. Nire bizona italiarra da, baina heterobasiko total. Zertzen hori? Sorpresa. Pues bitu heterobasikoa, baina denago doa.
Nago superazerren, ni bakarriego naiz minutu bat. Gaina eske suizidatu zara, ez duzu ez da merezi, Laura. Ja, pues pizkat baite, oza, ean da nire barruko sentimendu. Azaleratu. Kasunik gaut pitxatzean, Nik zuatzean. Pomp. Heterobasiko batek irabaziko dut txampiñoi bat. Eta txampiñoia, azkena. Ez da despasa. Apa, pitz da pelokotoia, ez? Bai, Deituko diogu melokotoia. hizkuntzak. bueno, nik irabazi dut. Bueno, hori dago ikusteko. Uste dut nire karakolek ez dutela inor jotzen. Bueno, karakolek, oskolek. Baina, bera bukatu arte ez da bukatzen hau. Bueno, egun gaitezke egun oso. Lasai, nahiko gutxi gelitzen zaio, azken itzulian da. Izarra. Izarrak zaiten du? Izarrak egiten duena da, norbait jotzen baduzu edo kanpora ateratzen bazara, zure abiadura ez aldatzen eta ukitzan norbait min egiten diozu. Eta intzan ezin da zure gutxien gustuko duzune Mario pertsonaia. Uste dut Donkey Kong. Bai? Bai. Zein dago? Donkey Kong da, Donkey Kong. nola esan, gorila handi Tximia. batek, kor bat batek. Bale, baina hemen ez dago, ez? Bai dago. hemen. Bai. Bada? Bai, bada. Horia, bale, Bai, bosta, bale. Bueno, Bale, listo. hau hemen bukatu da, ongi jokatua, Bai. baina niko beto. Esan. Eta orain, Laura, orain ukan guzu aukera berri zure ohorea irabazteko. Eta hortarako, daudo jaurtiko gu berriz. Ale, 3. hiru? Hirugarren jokoa Tetris da, beraz, pasa gaitezen berara Tetrisera. Tetris, bertso 1994an atera da. Tetris ez dago azaldu beharrik, historiako jokorik ezagunena da. Puntu gehien lortzen dituenak irabazten du. Hemen gaituzue azken proban, Tetris jokoa arituko gara. Aldi honetan erabiliko dugun jokoa da Tetris eta Dr. Mario kombinatzen duena, baina Dr. Mario pixkat bera intzaigu, beraz, Tetrisen arituko gara. Ni ezkerrean nauzue eta eskuinean Laura. Bai. Beraz, hasten da. Hori izango da zure komentarioa. Nik esan behar dute enizera bate hona Tetrisan, eta Laurak esan digun bezala komunan denean aritzen da. Beraz, nire ustez abantaila berak du gaurkoan. Bueno, ni miope naiz, ere? Osa, Joku bat komentatzeko nahiko zaila, Bai, izan duzan, pieza horia jaisten da, orain berdea. Baina nola zergatik? Hau dago, bueno, trukatuta, fijo. Niri berdeak bakarrik ateratzen Barkatu zuk esan duzu ez dezula jolasten, baina segiten aizea, orduan. Laura, begiratu zure pantai. Baina zergatik? Tutu, hau dago trukauta edo zerbait, Osa ezin da. Orain goz, ez zuk eta ez nik ez dugu punturik, Zergatik ordenatzen Ze dituzu puntu? koloreen arabera? Ez dute nahi egiten. Aha, bale. Hau ongi hemen. Norbetek egingo du lerro bat. Orai. Karo, ikustea oso erraza da, ez? Karo, ni bezala lehen. Entrenatu zaitezte zuek Super etxean. gustora nengola, ni. Nahiko ongi zoaz, Laura? Bueno, badaude teoriak. Eskerrik asko, zure maitasunagatik. Eska Mr. Wonderful jarri gara. Nola irabazten den? Ni ez bada gorri bat ateratzen... Ez bai. Ok. Hola egiten da, fíjate. Nungo horatzen. Ni oso gaizki noa, Baina, zuri ez izatera... Baina, a ber, hau dago super gaizki, Osa, trukatu nauzu hau, osa, ezin da. Ja, hasten dira kexak izaten. Bai, osa... Eta zein goden nik honekin? Hemen? Bai. Venga, bale. Horra hona zenuen, Venga, kenuko den lerro bat? Ba ez. Motza. Hor. Bai, Baita, ez banaiz nahazten, batek lerro bat egiten bestarik gehitzen dio bat, uste dut. Nola, barkatu? Edo ez. Edo ikusi zer gertatu dena. Batzutan bai, batzutan ez dut oso ondo ulertu dugu. Ai, harrapatu diot, bai, venga. Bez berez irabazten zoaz, ez? Bai, ez dut uste. Ez nino. 5 tiru da. Esan. Eskor, zu 3. Baina nun ikusten duzu.
Ba. Lines. Eso, ai, nik galtzera noa laiztera. Bo. Ez. Indignada. Bueno, intentsuki bizitzen ari zara, minimo. Ni beti, dena, bizitzen dutela. Drama konstante batean. Ze gaizki, Baina zergatik, aizu, bueno. Galtzaile hona zara, Laura? Ez, batez, nahu supera zerreia nire buruarekin. Zer da hau? No. Nik galtzera noa horre nahiko azkar. Barkatu, zer da hau? Ezin dut lerrorik egin hor, nire partida bukatu da, nire ustez. Hor. Ze ona, Berritan. Hau, etzen ari naiz pilo bat, tio. Ezin dio bueltarik eman. Nola win, venga, hombre. Gainera, mageman nahikoa dira. Eta berriz ere badak irabazi du... Hau da, estafa piramidal bat, ya te lo digo. Nahoz, supera zerre. Bueno, zuk egin duze bideojoku programa Bai, bat, egia eta da guk ez. abantea Zerbaitengatik da. Egin programa batzuek eta irabazten dugunan. Aintzanek eman dizu eskua, ni ez dakit. Bueno. Bueno, zorionak, Baina, hor egon da trukeren bat edo, zerbait, trukatu ez. Nik egia esan ere joko modu ez dut oso ongi ulertzen, ez dakitxo beraz egertatu den. Baina, irabazi dut eta hori da garrantzitsuena azkenean. Esan. Bueno, honekin utziko zaituztegu, mil esker guztioi, mil esker ere gonbidatu lehenik, zuen parte hartzeagatik eta momentu gozo hau partekatzeagatik gurekin. Eta mil esker ere bai kanalduderi materiala prestatzeagatik eta bai Hendaiako Fonten estudioari lokal ederra hau usteagatik gure zozokerientzat. Mil esker eta hurrengo hilabete arte. Jo. Agur.